Minbiziaren arkako zeigarren martxa aurkeztu da gaur iruñako udalean. Tomas Gerrok bianako printzia 2000 emeretzi saria jaso du, kulturarekiko konpromisoz beteriko bizitzaren gatik. Gaur zabaldu da lanbide ziketan izen emateko epea, ikaslek zentroek eta familiek nora tresna berria eskura dute dagoeneko. Gidatzerakoan izaten diren arreta galtzetara bideratuko da aste honetako trafikoko kanpaina Foruzaingoa Guardia Zibilak eta Nafarroko tokiko poliziek kontrol zehatzak egingo dituzte maiatzaren seitik amabira. Titularrak utzi dizkigun maiatzaren zazpiak. Gaur iruineko udalean minbiziaren aurkako seigarren martxa aurkeztu eginda ekainaren bian igandearekin iruñak laizterka egingo du minbiziari aurre egiteko dirua biltze aldera, martxa solidarioen segarren edizio da. Minbiziaren aurkako Espainiako elkartearen Nafarroko ordezkaritzak urtero antolatzen duen itzordua. Erritarrak herri laizterketan ibiltzeko ziudadelatik abiatuta sarasate pasealekuraino. Iruñako erdigunean osatuko den bos kilometroko ibilbidean. Laiztergeta guzti irekita jolas eta kirol izaerakoa da ez lehiatzeko. Gaur goizean aurkeztu dute Ester Krema komunitate garapeneko zinegotzi ordezkariak eta Francisco Arasanz Nafarroko elkarteko lendakariak eta haiekin batera izan dira Ana Diez Kaixabankeko Nafarroko lurralde zuzendaria eta Javier Miranda Nafarroko kutsa fundazioko lendakaria. Ekitaldian izan dira baitere martxa, bera eta elmugan antolatzen diren familiendako jarduerak egitea posible egiten duten enpresa babesletako batzuk. Korrikalariek edota korrika egitera atera ez baina dorsal bat erosita lagundu nahi duten kolektibo zein persona solidarioek gaurdanik eman dezakete izena seigarren martxan internet bidez. Gainera, maiatzaren hogeitik astelenarekin ekainaren bateko ordubiak arte izena aurrez aurre eman alko da kirolei eskenitako elkorte ingleseko solairuan merkataritza ordutegian. Izen emaileko prezioa 6 euro dira. Itzordu honen bitartez eskuratzen diren baliabideak minbiziari buruzko ikerketara bideratuko dira oso osorik, ikerketa gakoa baita gaixotasun horri aurre egiteko. Urtero Nafarroak minbizi inbaditzalea jotako irumila laureun bat biztanleren kasu berriak erregistratzen ditu. Melanoma ez diren azal minbizia horretatik kanpo utzita. Diagnostiko berri horien euneko berrogeita emeretzi gizonengan egoiten dira, batez beste irurogeita zortzi urte dituztela, eta euneko berrogeita bat emakumengan, batez beste irurogeita sei urte dituztela foru erkidegoan birika minbizia da eriotza goiztiarren eragile nagusia hotz, irurogeita mabos urte bete aurretik gertatzen denarena. Osasun datuen arabera, minbiziak Nafarroan duen eragina Espainian zenbatetxiaren antzekoa da. Gizonengan, eun mila biztanleko irureunta berrogeita bat kasu, eta emakumengan, eun mila biztanleko berreunta zortzi kasu bi zazpian Nafarroan mila bosteunta larogeita sei persona hil ziren minbiziak jota eta hoietako euneko irurogeita bat gizonak ziren. Francisco Arasantzek esan duenez, bi mila emez sortian iruñako eta tuterako martxetan minbiziaren aurkako Espainiako elkartaren Nafarroko ordezkaritzak irurogeita bedetzi mila bosteun euro bildu zituen ikerketarako. Bai martxetan parte hartu zutenengatik bai enpresetatik. Proiektu honi eta minbiziaren aurkako Espainiako elkarteak edo hirugarrenen batek antolatutako beste ekintza batzoi esker, Nafarroko ordezkaritzak David Eskors doktoreak Navarrao biobeden egindako ikerketa proiektuaren bigarren urtea finantzatu alizan zuena. Proiektua irureun mila eurokoa da iru urterako eta doktoratu aurreko bi bekam. 2000 meretzirako minbiziaren aurkako Espainiako elkartearen Nafarroko ordezkaritzak proiektu hoiekin eta beste batzukin jarraitzeko berreun mila euro baino gehiago bideratzea aurreko du. Eta iruñako martxa garrantzitsua da helburu hori lortzeko. Minbiziari aurre egiteko ikerketaren aldeko segarren martxa solitarioa amaiketan abiatuko da ekainaren bian igandearekin. Ziudadelatik, Kirolari eta korrikalariak abiatuko dira lehenengo eta gero gainerako parte hartzaileak nork bere ritmoan osatzeko ibilbideko bost kilometroak iriko aldezarrian barna. Takonera parkea, kale nagusia, udaletxe plaza, estafeta eta ahumada dukearen kalea, gazteluko plaza eta sarasate pasealekua. Burlatako hiru herri klubeko arduradunak izango dira progaren zuzendari teknikoak eta Asbona eta gurutze gorriko voluntariek laguntza emango duten martxa garatu bitarte. Gertatzen aldiren, jazoei harta emateko. Ambulantzia zerbitzua zornituta, babes neurri gisa. Laizterketa maitzean jende ororen dako jarduerak egongo dira sarasete pasialekuan. Aurten berritasun gisa enpresek dorsalak erosial dituzte beren langilentzat eta martxaren egunean diploma bat emango zaie gutienez berrogeita langileren izena eman duten enpresei. Lehiak eta izaera ez duen arren urtero legez sariak egongo dira. Hogeita marretik gora elkarte, organismo eta enpresaren laguntzari esker, parte hartzen duten lagunen, irureunek gutxienez beste hainbeste opari eta sari eskuratzen alko dituzte martxa amaitutakoan. Erabilera eta balio desberrinetakoa guztiak, baina kaso guztietan, solitarioak. Izan ere, dorsal zenbakiei, zozketa bidez esleituko zaizke doaintzain desinteresatuan dira, konpainia eta kolektibo laguntzailek eginaka. Iruñako udalak beharrezko diren baliabidekin laguntzen du martxan, Nafarroko Kutsa Fundazioa eta Lakaixa Fundazioa ekitaliaren babesle dira, haien gizartekin kintza hildoen barruan. Kasu honetan, sensibilizazioa bultzatzen dute izan ere, bi fundazioek berari asko funtsak bideratzen dituzte, Nafarroan ikerketa biomediko egiteko. Honako gaix, gaixotasun hauek jorratzen dituzten esparruetan, neuroendekapenezko gaixotasunak. Birusa, gaixotasun kardiobaskularrak eta minbizia, horrez gain beste erakunde batzuk ere laguntza ematen dute martxe egiteko bestea beste, El Corte Inglés, M. Torres, Klinika Baviera, Farplus, Grupo Logistiko Dizait, Frutosekos, Plisplas, Solan de Cabras, Eventos eta Barreka. Gaurko prensarrekoan ana diezek kaixa nafarroan duena arduradunak elkartea zorion dutu. Urtez, urte ekimena aurrera eramatxeagati, homuga harturik minbiziari aurre egiteko. Elkartasunaren eta elkarlanaren beharraz, gizartea kontzientziatzea eta gaixotasunaren inguruko ikerketa sustatzea. Javier Miranda hitzetan Nafarroko Kutxa Fundazioak minbiziaren aurkako Nafarroko Elkartearen ekimenarekin bat egiten du ikerketaren aldeko apustuan. 2008 garren urteko bianako printzea saria, irakaslea, idazlea eta dibulgatzailea den Tomas Gierrok jaso du. Honen bitartez, ikerlari moduan ezkuntza eta kulturarekiko izandako dako kompromesua aitortu zaio. Usue barkos Nafarroako presidenteak zeltasun gehien dituzten kolektiboetara gerturatzeko izan duen edo duen bokazioa aitortu edo azpimarratu egin dio. Usue Barkos Nafarroko presidenteak Tomas Gerrori eman dio 2000 emeritziko kulturaren bianako prinsesaria. Literatura irakasle ikerlari eta dibulgatzaile gisa egin duen lanarengatik eta erakutsi duen konpromisoarengatik. Usue Barkos izan da Foru Komunitateak kulturaren alorrean eta Nafarroko kultura eta arte kontseilloren proposamenez ematen duen sari gorenaren entrega ekitaldiaren buru Bianako San Pedro Eriza Zarrean. Bertan egon dira baita ere Ainhoa Aznarez, Nafarroko Legebiltzarreko presidentea, Jolanda González Bianako alkatea, Ana Herrera Kultura Kirol eta Gazteria Sailburu eta Nafarroko Kultura Kontseiluko presidentea eta Fatima Frutos, Nafar idazlen elkarteko presidentea. Horrez gain, Nafarroko gobernuko hainbat sailburu beste agintari batzuk eta Nafarroko Kultura Kontseiluko kideak ere bertan egon dira bere esku hartzean barkos presidenteak Tomas Gerroren gizatasun handia eta kulturaren inguruan landu dituen alderdian hitzak azpi ditu. Sortzaile gisa egin duen lana, poesiaren arloan batez ere, bere bizitzako parte gehienean lanbide izan duen ikerlari lana, eta gaztelania zidatzitako literaturaren dibulgatzaile neka ezin jarduna, Nafarroko literaturari dagokionez batez ere erreferentea izan da jarraitu du presidenteak, baina ez goi mailako kulturaren erreferentea, oinarrizko kulturaren abaizik eta hori prestakuntzaren ondoan doa beti. Gazten eta nagusien irakasle urte luzez transmititu du eta horrela jarraitzen du oraindik ezagutzaren aurreko grina letren bitartez. Letre duten indar eraldatzaia bestei erakusteko grina. Uxue barkosek Azpimarratu duenez, hori guztian gizarte erantzunkizunetik egindu egin du Tomas Gerrok, kultura, kultura horretara eltzeko zailtasun gehien duten sektoretara helarazteko xedez. Esfortzu hori bere hautagaitza aurkeztu dutenek, Nafarri Dazlen elkarteko kideek azpimarratu eta valoratu dute eta baita sarituaren alde agertu diren kultura eta gizarte arloetako elkartean itzekeren. Azkenik presidenteak aurtengo bi ospakizun gogorazi ditun alde batetik sariaren hogeita amargarren edizio eta bestetik biana sorkuntzaren zortzireungarren urte Hori dela eta aurten entrega ekitaldia udalerri horretan egin da. Tomas Jerro bere aitari Francisco Jerrori zuzendutako gutuna irakurriz luzatu ditu eskerroneko hitzak aurra nintzenetik jabetu naiz bera izan dela nire irakasleriko berena, naiz eta sekula ez nizun liburu bat irakurtzen ikusi. Saridunak bere aurtzaroa hartu dugo du gogoan eta emozioz aipatu du, behintuteran, batxilergoko ikasketak amaituta lerinera itzuli zenean, aitak nola ulertu zuen bera etzela nekazaritzen jardungo, eta eskatu zion, ez ahaztu inoiz non duzun jatorria, sekula astu ez dituen hitzak Gerro aipatu duenez. Azkenik eskerrona adierazi du sari hau jasotzea ahalbidetu duten guztiekiko eta saria eskein die bere irakasle guztiei lagun, lerineko bizilagunei, bere kuadrilari larreboltosa eta familiari. Gainera gogoan izan du bianako lagun eta idazle eta mila bederatziren talarrogeita maseian, bianako printzia saria jaso zuen Pablo Antoñana. Aurretik Fatima Frutos Nafar elkarteko presidenteak Tomas Erroren balioak azpimarratu ditu laudatioan, gizaki eta intelektual gisa eta baita kulturari egin dion ekarpen ere hiru ardatzetan. Ongi eginiko lanaren aurreko maitasuna, gure sustraien eta anistasunaren errespetua eta Iberoameriketatik Europa erdialdera doazen kultur korronten aurrean irekirik egotea. Horrela azpi marratu duenez, gure sustraien eta nizta zurenen aurrean, beti erakutsi duen errespetua eta horrek, Nafarroko letren aintzindarien legatua baloratzen ikasten lagundu digu. Frutosek adierazi duenez Tomas Jerrok jarduera asko eta askotan hartu du parte eta beti aritu da personen zerbitzura egon den elkarte artean gehiago ezagutzen lagunduko digun eta empatia eta elkartasun gizarte zientzia desberdinen arteko konziliaziazioaren eskutik etorriko den kulturaren disiplina anitzeko ikuspegia bultzatzen. Laudatioari emaiera emateko Fatima Frutosek askatasunari eskenitako Ingeborg Baseman poeta austriarraren bersoak errezitatu ditu. Egitalia goizeko amaika terditan azidan Nafarroko errezerkeriaren erresurmara sartzeko martxarekin iruñako orfeoiak eta Nafarroko Orkestra Sinfonikoak interpretaturik, Igor Ijurraren zuzendaritzapean. Talde hoiek izan dira ekitaldiaren musika partearen protagonistak. Eman aldi horren ondoren Fatima Frutos Nafarri Dazlen elkarteko presidenteak bere lauta dioa du. Ondoren, Barkos presidenteak sari eman dio Tomas Hierro Villanueva idazle eta irakasleari eta ark eskerroneko hitzekin erantzun du ekitaldiari Nafarroko presidenteak eman dio amaiera. Tomas Hierro Villanueva lerinen sortuze mila bederatzireun berrogeita amarrean filologia romanikoan lizientziatua da Nafarroko Unibertsitatean Espainia Rizkuntza eta Literatura katedraduna izan da batxilergoan eta irakaslea Nafarroko Unibertsitatean. Nafarroko Unibertsitate Publikoan, Urruneko Hezkuntzako Unibertsitate Nazionalean eta Nagusientzako Francisco Indurain Unibertsitatean. Oiko zutabegila Nafarroko Prensan, hainbat aldizkari zientifikotan argitaratu ditu artikuluak. Cuadernos de Pedagogía, Revista de Filos Filología y su Didáctica, edo Cuadernos de Etnología e Etnografía de Navarra aldizkarietan beste a beste. Río Arga, poesia aldizkaria zuzenduzuen eta sarritan, argitaratu du bertan eta hezkuntza eta kultura ministerioak argitaraturiko itaka aldizkariaren sortzaile eta lehen zuzendaria izan zen. Horrez gain, Nafarroko geriatriako eta gerontologiako Nafarroko elkarteak argitaraturiko kuadernos gerontologikos kuadernoen argitalpen batzordeko kidere izan zen. Tomas Jerrok Nafar Ateneoaren sorkuntzaren ere hartu zuen parte eta Amado Alonso Fundazioaren patronatuko kide da. Nafarroko gobernuaren kultura ekintza zerbitzuko zuzendaria izan zen mila bederatziren talarrogeita maika eta mila bederatziren talarrogeita magos artean eta kultura zuzendari nagusia, larogeita magos eta larogeita emerezi urte artean. Lanbide ziketan izen emateko epea zabalik daia da. Zer ikastearen gainean zarantzak dituzten ikasleek, zentroek eta familiek nora agida berria erabili dezakete. Nafarroko lanbide eziketan aurre iskribizioa egin nahi dutenek, gaurtik aurrera egin behar dute maiatzaren seitik amarrera zabalduko da EPEA erdi zengoi mailako graduetako zikloetan, 2000 meretzi, 2000 hogei kasturtean. Eunda malau ziklo eskeni ditu guztira ezkuntza departamentuak eta hoietatik, sei merkatuetako eskari berri egokitu galizateko gaurkotu egin dira. Eskaintza zabalontan zer ikasi zen laguntzeko Nora, jolas moduko aplikazioa martxan jarri du ezkuntzak. Gida moduko bada eta ikaslei euren gaitasun eta zaletasunengatik galdetuz, adar profesional zehatzak proposatzen dizkion. Aste honetan gidatzerak orduan izan daitezkeen distrazioetara bideratuko da trafikoko kanpaina. Maiatzaren amabira arte, foruzaingoak, guardia zibilak eta erkidegoko nafarroako tokiko poliziek kontrolak egingo dituzte foru guardia zibilak eta tokiko poliziek gidatzerakoan izatzen diren harreta galtzeak zainduko dituzten maiatzaren amabira bitarte eginen den kontroletan. Ikerketa ezberdinen arabera, mugikorrekin minutu eta erdi solastu ondoren eskulibrian izanik ere autogidariaren arreta euneko berrogeia murrizten da. Mezulari zerbitzuagoa xapa edo GPSak ere kanpainan landuko dira. Bolantea intzinean harreta guzi edukitziak duen ezinbesteko garrantzia dira kanpainaren helburu nagusiak. Mugikorrak beti itxoin dezake zure bizitzak ez izanen da erabiliko den kanpainaren lema. Iruineko udalak euskararen ordenantza onartu du. Mila bederatziren traerogeita mazazpiko ordenantza ordezkatuko du Iruñako udaleko osoko bilkuran onartutako Euskararen ordenantza berriak euskara eta gaztelania iruñako berezko hizkuntzatzat hartzen ditu testuak eta hizkuntza eskubideak berdintzeko helburua du. eren ustez iruña eremu euskaldunarekin parekatzen du ordenantza berriaka. Hauzite gira joko duela adirazi du Upeneko Enrique Maiak. Ordenantzak esparru askori erreparatzen die aur eskolen hizkuntza eskaintzari, lanpostuen hizkuntza eskakizunei eta baita hizkuntza paisaiari proposatutako ordenantzaren lehen artikuluak aditzera ematen du gaztelania eta euskara iruñako berezko hizkuntzak direla eta biak berdintasunean erabiliko direla udalaren administrazio esparruan. Asmoa da udalak eta haren sektore publiko instituzionalak behar beste baliabide tekniko eta giza baliabide edukitzea posible izan dadin bizkuntzetan bi arreta ematea. Hala aurrez aurre nola idatziz, telefonoz edo telematikoki. Alaber, testua proposatzen du itzulpenen erabilera ahalden neurrian ekiditea eta behar beste pauzu ematea udal espedienteen tramitazia euskaraz egitea ahalbidetzen duten egitura operatiboak edukitzeko. Udalaren irudiari dagokionez ordenantza proposamenak adierazten du iruñako udalak ...etaren sektore publiko instituzionalak berdintasunean erabiliko dituztela. Iruñako berezko bizkuntzak oroar, herritarrei zuzentzen zaizkinean eta beresiki irudi korporatiboan. Zirri borroan jasotzen da baitere elebitan eginen direla publizitate instituzionala, prensa eta kanpaina informatibo zein instituzionalak, bide publikoan egiten diren lanetako obrak, trafiko eta abarretako seinale zein kartelak eta administraziot elektronikori lotutako eduki eta prozedura informatikoak. Udaleko langilei eta barne funtzionamentuari dagokionez, testuak argi adierazten du plantilla organikoak zehaztuko duela zer lanpostutan jakin behar den euskara. Dela jendearekin duten harreman handiagoengatik dela barne funtzionamenduan daukaten kokagun uneagatik. Administrazio prozedurez bezain batean. Lanpostu bakoitzean behar den euskeraren ezagutza maila zehaztuko baino lehen azterlan bat eginen hitzateke, alakorik behar izaiera lanpostuen behar zehatzen gainean eta jarduketa plan bat ezarriko litzateke ordenantzaren helburuak betetzea posible eginen luketen bitartekoak eta baliabideak zehazte aldera. Proposamenaren arabera udalak udal langilei zuzendutako euskarazko hizkuntza prestakuntzako berariazko planak antolatu beharko lituzke eta norbaitek ala eskatuko balu Euskara norberaren borondatez ikasteko laguntza eman barko litzaioke. 2006an gertatu ziren altsasuko liskarrak, baina ondorioak gaurkotasun gaia dira. Altsasuko gazteetako iruk urtebete baino gehiago daramate preso, gainontzeko lauek bi baino gehiago. Altsasuko taberna giroko liskarra 2000 maseko hurrian izan zen. Ordutik buelta asko eman dituen hauzia izan da. Lehenik, Nafarroka uzitegian eraman zen gaiara, eta gera ozitegi nazionalara igorri zen terrorismoaren mamu atartean. Bide horretan urte bete egin dute jada preso Iñaki badek, Joan Ander Kobek, aratz Urrizolak eta Julen Goiko Etxeak, eta bederatziren egun gainerako iruek. Adur Ramirez de Alda jokin una munoketa oian arnantzek. Espainiako auzitegi nazionaleko apelazio sala kalsasuko auziko zigor gehiena berretxe eta gero kobite elkarteak jakinarazi du ez duela ebazpenaren aurkako elegiterik aurkeztuko auzitegi gorenean. Alere Ruben Mujika al elkarteko abokatuak zehaztu du arrazoi teknikoak daudela erabaki atzean eta ez du dela auzia usteko asmorik fiskalak ere esana du ez duela elegiterik jarriko Goizan lanbroa eta lainoa gertu dira. Zerua laino gutxikin egongo da ondoren eta arratsaldean erdi mailako lainoak eta goi lainoak ugaritu egingo dira. Norabidea aldakorreko aizea ula ibiliko da, arratsalean iparreki aldetik finkatzen joango da tarte biziekin. Temperatura maksimak asko igoko dira, izoz kiki egingo du. Aste arte goizean lanbroa zerua tarteka lainotxo agertuko da, erdi mailako laino eta goi lainoekin arratsaldean lainoak ugarituz joango dira oso lainotxu geratu arte. Egunaren bigarren zatian euritik egingo du bereixiki arratsalde gauean. Ego, egomendebaldeko mende aizea hul bizi biliko da. Egunaren amaieran ego mende aizea indartu egingo da, bolada gogorrekin mende baldean. Temperatura minimak nahiko edo nabarmen igoko dira. Temperatura maksimetan aldaketarik ez edo gutxi dira. Minbiziaren arkako seigarren martxa aurkeztu da gaur iruñako udalean. Tomas Jerrok Bianako Printzia 2019 saria jaso du kulturarekiko konpromisoz beteriko bizitzarengatik. Gaur zabaldu da lanbide ziketan izen emateko epea, ikaslek zentroek eta familiek nora tresna berria eskura dute dagoeneko. Gidatzerakoan izaten diren arreta galtzetara bideratuko da aste honetako trafikoko kanpaina Foruzaingoa Guardia Zibilak eta Nafarroko tokiko poliziek kontrol zehatzak egingo dituzte maiazaren 6tik